Turismo maitea. Zer gertatu da? Lehen eroi zinen. Noiz bilakatu zara bilau batzuentzat. Erromantikoegia izango naiz agian, baina orain arte bezala jarraitu nahi nuke. Turistek eta bertakoek elkarri errespetuz begiratuz. Leku bakoitzean dagoen etxea partekatuz. Empatia eta etika maleta berean sartzen genituen garai hartara itzuli. Low cost bidaia kostatu turistikoa, klima aldaketa, laikaren diktadura eta ezinbestean ezagutu beharrekoak diren 5 lekuak. Errudunak bilatzen jarrai dezakegu, baina bizimodu onaren makillatxo magikoak ukitutako leku horietako batean bizi garela ezin dugu ukatu. Zuk, jakien benetako zaporea zein den jakin nahiko zenuke ezta, eta urdina zein koloretakoa den. Edo berdea. Nork ez luke denbora geldiarazi nahi izango. Astiroago bizi. Edo nori gerta dakioke ona etorri, eta bertatik joan nahi ez izatea ezta. Gure paisaiak postalen modukoak dira bai, baina postal hori gure bizileku ere badenez, aukeratu dugun turismo ereduan sinestea eta eredu hori defendatzea dagokigu. Kontua ez da besterik gabe haztea. Kontua eredu jasangarri bat aurkitzea da. Alderdi guztiak aintzat hartuta. Ingurumena, ekonomikoa eta bertakoak. Aberastasuna sortzeaz gain, kulturan eta gizartean ondare bat ere utziko digun eredua. Gure nortasunari uko egin gabe munduarekin konektatuago egoten lagunduko digun eredua. Hauek dira nire printzipioak hori lortzeko. Izango aldira zeureak ere. Turista eta bertakoa errespetatuko ditut. Haien ohiturak eta tradizioak, haien aisialdia eta atsedenaldia. Aniztasunean berdintasuna defendatuko dut. Zarena zarela, zaren bezalakoa zarelako. Gure ingurumena, paisaiak eta natur baliabideak babestuko ditut. Bertako produktuak eta kultura zaindu, kontsumitu eta gozatuko ditut. UNESCO gizadiaren kultura ondari izendatutako baliabide turistikoak zainduko ditut. Turismo sektorea eta bere profesionalak zainduko ditut. Bihotzez, Euskadi.